Zenbat alditan esan ote dio neure buruari. Nik Elizondoko lanbide eskola aukeratu dut gertu dudalako eta bertan ematen diren ikasgaiak oso gustukoak ditudalako ere bai. Guain oso gustora sentitzen naiz Minonara torri antzintik hori. Eskolan eretzatzen denbora pasa bat, hemen adibidez maten dugu klasiko beste era batera, eta dire dibertigarri. Eta azken finin da ikasteko beste modu bat, tobeagoa. Neure ustez OLH bat komendagarria da etzagunentzat gustatzen liburun tartin orduk ta orduk pasatzea. Batez ere lan erritmoa ezberdina da, ez da dena liburuk, gehiago proiektuka lanitia da, eta animatzen dizuet ez zaizuenei gustatzen. Lehen oso makur ikusten ziaten, eta orain Elizondo lanbide eskolera etorri naizela, oso kontent daude etxean. Neri urte honetan gehien gustatu zaiten izan dira ikasgaiak dena talde lanetan egiten dugulako eta divertigarriak izaten direlako.